Jon Ander Insaustin naiz, Mutiotik nator eta 24 urte ditut. Aurten Japongo itzulin garaipen bat eta txolet sari nagusin Frantzian 2. postu bat. Proiektu ilusionante honen parte izatea pozgarria da. Euskal Herriko txirrindularitza historian horrenbesteko garrantzi dauken talde honetan egotea, nik uste oso ilusio handi egiten diten gauza bat da. Nik eta behin taldeek eskatzen ditena ematea, eta ea nire mailaik onena eman eta taldeak mezidon tokin jartzeko esperantza hori. Nik uste zaleek bultzada handi bat emango dela proiektu honei, horrenbeste urte eta gero berriz goi maila itzuli eta pixka bat denon parte den sentimendu hori aurrea bultzatzea.